El 16 de noviembre ya hemos terminado con, digamos, la primera fase, ¿no? Que consiste, bueno, además de terminar los trabajos del telar, de las prensas, ya han hecho la primera fermentación, es decir, la alcohólica, y ya una vez que termine la fermentación lo que suele ser muy conveniente es quitar los pozos. Ya esa fase hemos terminado hoy con el último trasiego. Ja lehuntasuna hartu behar dute sagarduak, berez bere sagarretan azidoa malikoa da, eta bihurtu behar du laktikoan, ez? Da askoz suabeagoa, eta, bueno, nik uste batzuk ja hasita daude, bestatzuk bukatzear, hor fase hortan daude denak. Eta hori bukatzea komunigarri izango litzateke, txotxa hasiera aurretikan, baina, bueno, berdin dio, presa hundirik ere ez diogu ematen sagardoei, bere gisa etorriko da, eta batzuk edateko moduen egongo dira fase hortan, o epoka hortan, txotxeko epoka hortan, eta beste batzuk egiteko, baina hori normala izaten da.